Aste honetan batez ere buleoko lana izan dugu eta baliatu dugu Euskal Unibertsitateen lege egitasmo berriaren zirriborroa ixteko. Hemendik aurrera horren tramitazioa hasiko da, baina guri dagokigun lan nagusia egina dago. Hemendik aurrera, gaurtik aurrera, edo aste buru honetatik aurrera, legearen ikuspegiak, legearen atalak, legearen gaiak joango naiz komentatzen bideo hauetan. Hasiera baten sistemari buruz hitz egiten da, legean sistemari buruz, Euskal Unibertsitateen sistemari buruz. Duela 20 urte egin zen aurreko legea, sistema horren adigaia ekarri zuen testura, eta urte hauetan zehar garatzen egon da sistema hori, eta nik uste dut esan dezakegula gaur egun garatua dauela, eta sistema gisa jokatzen duela, eta legeak hori hartzen du, hori jasotzen du, eta horretarako gainera horrek dakartzan ondorio batzuen berri ere ematen du. Bestetik, legean euskarari garrantzi handia ematen zaio, normalaren bezala, garrantzi berezia. Alde batetik euskararen erabilerari dagokionez, bai irakaskuntzan eta harremanetan, unibertsitate komunitatearen kideen arteko harremanetan, baina baita euskararen lurraldeaz mintzatzen garenean eta euskararen lurralde horretan dauden unibertsitateekin harreman bereziak izateko asmo esplizito egiten da. Lege honetan bestetik sartu dugu artikulu bat, edo artikulu bat baino gehiago burokraziari buruz. Burokrazia gutxitzeko asmoari buruz. Asmoa edo, legean esaten dena da, burokrazia murriztu behar dela, tramiteak ezabatu behar direla, eta administrazioa oroar ikuspuntu horretatik arrazionalizatu behar dela. Eta hori egin behar dela konfiantzaren printzipioan oinarrituta. Eta hiru gai hauekin gaurko laburpena bukatuko dut, eta datozen aste batzutan jarraituko dugu puntu gehiagorekin.